Peio Azpiroz eta Saio Alkaitza ditugu gaur kontan platoan, atxaldeon biei. Kaixo, atxaldeon. Bueno, gustatzen zaigu programa hasi aurretik pixka zuen buruak aurkeztia eta jakitea pixka zuetaz, beraz, kontaigu zuen, nortzuk zareten, nondik zatozten? Bale, ni Saio Alkaitza naiz, Iruñekoa, Aldezarren bizi naiz, Nafarroko Bertsozale Elkartean lan egiten dut, bertso klaseak emate ditut, kazetaria ere banaiz, eta ba, orain arte aritu izan naiz irratian, egunkarian, da bueno, beti euskararen bueltan. Orduan, probatu dituzu hainbat telekomunikabide, erran daiteke, eta orain bertsoen munduan, orduan bertsoa ofizio eta afizio bezala zeintzu dituzu? afizioare bertsolaritza, egia esan, gehien, denbora gehien dedikatzen diodana hori izanen da, igual orain afizioa bilakatu da idaztea eta kazetaritza inguruko kontua, eta ta bi horiek batu eta uste doa zelane kasuan zaletasuna eta lanbidea. Zure kasuan, konta iguzu, Peio? Bueno, ni Peio Azpiroz naiz, artistarra, Larrango Baialako, no, Larrango Baialako herritxo txiki bat, hamazazpi herri dira, eta ondina lekun berri bat, taldea. Eta laugarren urtean nago magisteritzan, hemen nupen, lehen hezkuntzako magisteritza, eta bukatu berritan. Eta zintzu dira zure afizioak? Afizioa, ba, batez ere asko gustatzen zait musika zalea naiz, jotzen dut, bateria jotzen dut, jotzen duen gitarra eta txakurrekin mendian ibiltza ere oso gustoko dut. Dakizuen bezala programa honen helburua, ba, Nafarroako iskina ezberdinetatik jendea biltzea da eta pixka euskararen inguruan hitz egitea eta zuen buruak ere hobeki ezagutzea. Beraz horretarako galdera motz batzuk prestatu ditut, erantzuteko prest? Bai, noski. Bueno, lehenengo galdera hau da, zer nahiago duzue, itsasoa edo mendia? Mendia. Zergatik, konta iguzu? Bueno, ni bizi naizen tokia mendi zinguratuta dago, Aralarra hortxe bertan eta orduan. Itsasoaren oso zaleare banaiz, baina mendia gehiago tiratzen dire, denbora libre asko pasatzen dut mendian txakurrekin, orduan ba. Eta asko eskertu duzu inguruko menditara joatea edo Euskal Herriko mendiak ezagutzen saiatzen zara? Ez, inguruko mendietan. Normalan, gainera antzeko ibilaldiak egite ditut, egia esan da, hasi beharko nintzeke kanpora joaten, baina bai. Eta itura duzu onjoak biltzeko udazkenean eta alako iturak edo txakurrarekin lasai? Txakurrekin buelta bat eman eta ez. Laguntzen dit, lasaitzen eta nire buruan dituten, hausnartu behar dutena hausnartzen eta relajatzea eta asko orduan asko eskertzen dut. Zure kasuan, mendia, itxasua? Nik mendia, zara esan, uste ez nahi zorren beste joaten edo irikoa nahez, baina egia aste burutan badugula ohitura lagun batzukin batzutan ateatzeko mendik eta mendira joateko ere bai. Eta zuek ere bai joaten zarete Pirineo aldera edo ze joera edukitzen duzu ez? Egia esan gehiago Aralar aldera ere bai eta gehien bat Nafarroatik, eta ez oso mendi altuak eta, esan goiz batean egiteko txangoak deitzen dira, ez? Bai, alako ez nahiz nahi mendi goizalea ez nahiz bintza. Eta urtararen bat aukeratzekotan, zein aukeratuko zenuten? Azkena gustatzen zait kolore aldaketa eta irutze polita eta aparte ez du berorik egiten udan, ja irutze zait sobera bero egiten dula. Zako xarma denek daukate, bakoitzak dauka mendian bere xarma. Ikusten duzu nola aldatzen di joan, koloreak nola aldatzi joan, nahi dezu hain udaberrian niri ere asko gustatzen zait, berde asko ikusten da. Ikusten duzu nola dena haiden loreak ateratzen eta dena oso politia hartzen da ere. Baina gota azkena ere oso politia bi horiek esango dituzke. Bueno, zu herrian bizi zara, herri oso txiki batean gainera. Konta iguzu pixkat nola den herri hortako errealitatea, nola bizi duzuzuk? Bueno, ba, herrian egongo dira, ez dakit, hamahiru bat etxe gutxi gora bera, eta hiru lautan inorrez da bizi. Eta horrez gain gehiengoa, ba, esango nuke, hirurogeita bostetik gorakoa. Ni naiz gazte bakarra ondorengoa, ja, ume batzuk badaude, gutxi batzuk, baina jazta. Orduan, ba, zaila da bizitza egitea bertan. Bertan azkenean dituzu gehiago lo, zozer etxeko gauzak, eta gero ja erosketak egiteko lekun berrira, medikura joateko lekun berrira, ikasteko Iruñera, orduan bai. Ez duzu hainbeste bizitza egiten, ez da erresa, ez dago nik abiez gazterik ez daukat. Aterpetxe daukazue, irekita egoten da normalean, egunerokotasunean? Ia egunero egoten da irekita, normalean egoten dira herriko ba, adinekoenak pelota partiduak ikusten igual baso ardo bat edan ez, baina bueno, ni horraz nioen ez joaten. Ez duzu iturarik orduan aterpetxera joateko edo? Ez, oso gutxo egoten dira, ez da geti iruzpa, lau, eta gehienak hirurogeita hamarretik gorakoak, orduan ez da oso niretzako oso erakargarria. Bai, ez da erakargarria. Zure kasuan, hirian bizi zara eta errealitate oso oso ezberdina, ez?
Bai, bo, ni Iruñen bizi naiz, alde zarrean, baire ja urte batzu, asko gustatzen zait, egia esan, alde zarreko giroa eta realitatea, baina lehen esagut Nafarroko Bertsozale Elkartean lan egiten duela eta tokatzen zait egunero baiara bat edo. Aha. Orduan, ba, astelenetan egoten naiz Lekunberrin klase ematen dut, aste hartetan Iruñe herrian, aste azkenetan beste Gares eta beste herri batzuk, ostegunak Pirineoak, orduan, bueno, bizi naiz alde zarrean, eta lagunak ordezko, baina egia da hori goiz bakoitza pasatzen duela zonalde batean. Nafarroko punta batean edo bestean, ez? Pixatu punta ez da gutzen, ez? Bai, batzutan nahi ez, kafe hartzen erronkari eta bazteltzen Iruñan, eta gero, zagin hori hartzen tokatzen zai bueltak ibiltzea, bai. Askotan ez du aukeratzen non bizi garen edo non biziko garen, azkenean bizitzak eramaten zaitu, gurasoak, non jaio diren, edo non bizi. Aukeratzekotan, herria edo hiria aukeratuko zenuten? Nik momentuz aukeratu Iruñan bizitza. Hemengoa naiz, hemen daukat kuadrilla, familia eta lana eta zaletasuna, baina batek daki, eh? Ni egia esan dut zait, asko inporta mugitu beharko nintzen, mugituko nintzatek eta ez daukat bereziki hiri edo herria segunta zer eginen nuken gerora, ba. Momentuz Iruñan, nago, gero ikusiko da. Nik zalantzai gabe herria. Bai. Bai. Nahiz eta hirian lana egin, ez dut, nire herria ez dut esan nahi, baina izan diteke kozkorragoa den herri bat, baina herria zalantzari gabe. Herriak ematen diten lasaitasuna eta beste, ez dakit. Irian estres asko sentitzen dut nik, ez dakit. Natorren bakoitzean jende guztia dabil, oinez azkar, ez da izer, eta nire guztien daiz pertsona, guztien zela askotan lasai egotea, natura aukitzea bertan, eta aukera izatea kontaktua beraikin izateko nahi duzu momentuan, da, ez dakit. Ni zantzai gabe herria, eta etorkizunan ere lan egin beharko banu Iruñan adibidez, ondoko herri batean biziko nintzeken ikuste. Ezin da esan, inoiz, baina, bueno, bai. Baina, bai, aukera izan ez gero bederen herri aldera tiratuko zenuk ez dala. Bai. Ez dakit, bueno, literatur zaleak zareten, ibiltzen zareten irakurtzen, baina badagoela euskal literatura barruan libururen bat bereziki gustatu zaizuena? Bai, ni, ba, nahez, literatur zalea. Ba, niri asko guzti dut zait, orain txertan, Ekaitz Goikoetxearen Zaldi Mamarroa igartza sari irabazi dut, eta baita ere, Euskal Berdiren Janis Joplin orain dela gutxiak, non? Horiek biakola euskal literaturan, eta gero, itzulpen bat dena, eta asko guztu zait dena, Mari Mutil handi baten blusa, bakit, katakrakek kaleratu dela, gehiago ez zaizin den idazlea ez nahiz hori itzen, baina horiek adibidez, hola azken aldean, eta asko guztu zaizkidan, iban ez, hori literatur zalea, eta bai usten ez. Eta zeintzuk izaten dira ukitze dituzun generoak edo zer guztan zaizu irakurtzea batez ere? Nire eleberria guztan zait gehien bat, eta bat zer eleberria irakurtze dut poesia, oso nekeza edo zai egiten zait, orduan behar dut denbora irakurtzeko eta askotan irakurri behar dut, orduan batez ere eleberria, eta gero ba, ikasten ibilin ezinean saiakera eta lakoak ere bai, baina horiek gehiago behar dut denbora eta jarri eta liburut egin irakurri azpimarratzen eta puntak hartzen dut, denbora librean eleberria irakurtzen dut bai. Zure kasua? Ni ohitura gutxi lehen asko irakurtzen nuen, baina orain daramaten martxarekin ez. TFG-a egiteko orain liburu asko irakurgar izan ditut, baina literatura guztuagatik ez orain gutxi. Fantasia historia gustatzen zaizkin normalean, ba, txikian nintzenan Harry Potter estilokoak edo eta gero ja beste batzuk, baino ez oso gutxi irakurtzen dut. Eta lehen hezkuntzako etorkizuneko irakasle bezala, ze ipuin edo, ze proposatuko zenien ikusten gaituzten gurasoei bere aurrei lehen hezkuntzan adibidez irakurtzera emateko? Bueno, nire hezkuntzan liburuak jan iten dituen, asko aldatu naiz, ba, azkenean, bueno, bizitza aldatzen joaten da eta oso liburu zalea izan naiz. Baina bai, ba, gomendatuko nire irakurtzeko, ze oso historio interesgarriak gaude eta balio desberdinak lantzeko adibidez, bere interesatitik abiatu ezkero, balio desberdinak lantzeko errazan diren liburuak daude, egia esan da. Ordan zuri emozioekin lotutako ipuinak eta gustatzen zaizkizu? Azken aldian modan dauden hauek? Izan daiteke bai Freire edo... Alakoak, maite dituzu. Eta nola ikustu duzu pixkat azken aldian literatura eta azkenean euskal kultur alderdi hori merkatuan? Hau da, uste duzu asko saltzen dela euskal literatura, gehiago saldu beharko litzatekela? Mugitu? Eta esazabat ideiari zenbat. Inguruan irakurtzen dute euskaraz? Ba, pentsatzen dut, nik orain txe bertan horrekin lan egiten dut, eta iruditzen zait gutxi irakurtzen dela euskaraz, eta gero berrian lan egiten nuen lehen, kultura sailean, eta baita tokatzen zait dela liburu aurkezpenak eta kubritzea, eta
bueno, okuizpena bai handia dela, ezta, baina iruditzen zaio gero irakurtzaletasuna oro har bajua da ta euskarazkoan, ez, are bajua, za jende bat euskalduna izandare kostitzen zaio irakurtza edo ohitura eza, bueno, gutxi sustatzen da irakurtzaletasuna ta ez bereziki euskaraz dagoen orrun ustut hor badukagula ardura zein hizkuntzatan irakurtzen dugun hautatzerakoan ere bai, eta gaur egun baude bai bertako idazlek egindako goza interesgarri asko baita itzulpen oso onak ere. Zure kasuan aipatu duzu musika zalea zarela, musika jo ere egiten duzu? Bai, jo, eta entzute asko gustatzen dizkit biak, nahiko melomanoa naiz egia esan da. Bidez berri txarrak baiarako taldean oso zalea naiz eta denetatik entzuten, bueno, denetatik genero batzuen barruan, baina euskeraz desente entzuten dut bai egia esan da. Eta berri txarrak aparte ez talde gustatzen zaizu? Willis Drummond bat asko gustatzen zait, Eskabidean Iruñeko taldea oso erakargarri egiten zait, delako genero bat euskera munduan landu ez dena eta oso erakargarri egiten, eska klasikorin oso zalea naiz, ba eska talaitz bat izango zitakena adibidez. Eskean Kristo izan daiteke ere zea maiz bat edo nahiko rock munduan entzuten dut, baina bueno, Kentzazpi eta beste glaukoma batzuk ere entzuten ditut, bai. Eta zuk talderen batean jotzen duzu? Ez dut, ez da talde batean jotzen, noain dara hiru urte hasi nintzen bateria ikasten eta hori da hurrengo urterako asmoa edo, bueno. Elburu hau zetaletxoren bat edo... Zeozer kantaren bat igual egin dut, baina ez talderik ez daukatez. Bueno, orduan prozesu hortan zabiltza, poliki-poliki, ez da? Bai, urteari begira, ja, zerbait egiten. Zuk musikari dagokionez, musika zalea zara entzuteko ohitura daukazu? Ni gustatzen zaio baina ez dut ulertzen musika. Literatura gustatzen zaio bezala ta uste dut pixka sari egiten duela, musika mundua gustatzen zait, musika entzuten dut, ze azkenean kotxean ordu pila pasatzen ditut egunean, baina hori ez daukatola jakintza handirik, bai gustatzen zait oso kanta autore zalean ez zait, Rupertan ari entzuten dut eta gero rapa ez dakit. Laira gustatzen zait, tribade gustatzen zait, takitalako trapa, rapa eta trapan arteko zer hori bai, eta gero pixka klasikoa naiz eta bertsoak ere entzute ditu kotxan. Hor da, horietako zara bertsoak kotxan entzuten ditu horietakoa. Bai, esan, bai, ze, bueno, ni bertsoetan ibiltzen naiz, beste lagun batzukin bat erare bai, eta ba, azkenean kotxean nik asko entzuten dut irratia, gustatzen zaizkien programa, eta tartean bertsoak ere bai, ze igual kostatzen ze gehiago pantalla baten ikustea edo interneten, ze ez da bisualki zerbait oso erakargarria edo, baina kotxean bai entzute ditut bertsoak, ikaste ditut, eta erabiltze dut pixkat burua entrenatzeko ere, eta doinoak ikasteko, eta bai hori da. Bertsoak inrapakin nik ere entzute ditutenak euskal taldak bizio, bueno, rapa da, eta bi bala. Ez da, Gipuzkoar bat da, bertxolaria ez dakit izena. Odei barro oso bat, eta bestea, Iñaki Gurrutxaga, eta itzul barandera. Bai, ala dire, bai. Horiek ere entzuteko ohitura badukat, bai. Eta bidaiatzea gustatzen al zaizue? Niri bai, baina hori ez dut gaur egun nola kristomania, gero eta urrutiko joan ematen dula aurkitu behar duzula ez dakize, eta jendeak rutinatik alde egiteko errituelako bidai haundiak eta... Exotikoak, eh? Bai, eta mundu beste punta, eta nire guztien ze, baina pixkat maniare emate egita, ze privilegio dugun gu zuriok, europarrok eta dirudunok mugitzeko munduko punta bat edo estera, zutan pentsatu gabe horrek ze ondorio dakarren horren gurukan gana. Orduan guztatzen ze, saiatzen naiz, eta egiten dut, baina saiatzen naiz era kritiko batean mugitzen ere bai, eta ez hartzen zeizen bat egazkin, eta horren joaten ez normalen gertuko tokitara, eta ah, bueno, erdi koherentzi baten, bidaiatzea koherentea izan albaldin bada. Orduan pixka eta erran daiteke, penintxulatik, Frantzia aldea eta ukitzen, Euskal Herritik hortik ibiltzen zarela? Bai, bai, ez da ez oso batera zalea egia, esan ez zait asko gustatzen ez dara, amare egun da, kiston estresa egazkinak ez ez, nahiago dut hori gertuko norabitera joan, pixka tikusita, baina ez. Zer sobera gustatzen, bidaian dien... Bai, perspektiba hori. Bai, horiekin pasatzen da askotan, goaz urrutiraino goaz, eta bertako eiaia ez dugula ezagutzen, ni barne, nire kasua da, Nafarroa ez dugu ezagutzen Erribera bat, nire bintzat Lizarra inguru bat apenas, eta bagoaz, ez dakit, Irlandaraino, eta ez dakit, dago, ohitura baten sartu gara, turista, oza, turismoa egiteko jomarra dela oso urrutira, kanpora, kriston, paisaia gauden urrutiko toki eksotikotara, eta horrek ere dakar, kriston kutsadura, arazo larri bat da momentu honetan egazkin turistikoen kutsadura munduan, orduan ez dakit. Ni ere gustatzen zait, bidaiatzea, baino gertukoa ezagutu beharko genuke gehiago nik uste.
bueno, musika aipatu dugu, bertsularitzare bai, mm-hmm. literatura pixkat ere, eta zinea kontsumitzen alduzu euskara, ze azkenean batzutan bigarren mm-hmm. plano batean gelditzen mm-hmm. den arte bat da, baina azken aldean pelikula batzuk ere atera dira, nola mm-hmm. ikusten duzu, eh? Ba, bueno, ateratzen dira, gutxe ateratzen dira, baina dantza izan daiteke, dantza mm-hmm. handia, errementari, batzuk, saiatzen naiz ikusten zinemara joan eta ikusteko bai orokorrean konsumitzen dut. Asko ez daude, baina... Dauden horiek bederen, bai. Ez? Zuk ere bai duzu itura? Bai, nire hori eta nahi zinera gustatzen zait zinera jotea eta hori aprobetsatzen du dauden gutxi horiek euskaraz bai ikusten ditu eta legintzen ez pixkat ere, bueno, bai mengoa sustatzen eta nire gara zoritxarrez ez dela pelikula pila bat euskaraz. Bai. Eta badago baten bat bereziki gustatu zaizuena? Ni Aupa Etxebeste. Horin bigarren atera behar dute, ez dakit dakizuna. Ikusi nuen eta asko gustatu zitzaiten, Ola Samarkoan bat, Aupa Etxebeste bat. Ba bai, agudo ez dakit noiz, baina aterako dute, bigarrena. Ikusiko dut. Ni pentsatzen ari nintzen, laro gehi egunean ustu ditzen zela. Mm-hmm. Ziren bi amona eta lesbianak ziren, eta egin artean enregatzen mm-hmm. ziren, eta alako zerbait pasatzen zen, eta uste hor mm-hmm. bazula mamia historiak, ez nahiz, sober horretzen mm-hmm. egia esan, baina... Ez dut ezagutzen. Ola torri zait hori, kurioso xamarra zela, ez? Bueno, ez duzten berritzaia, bintzat gaietan, euskal zineman eta baino ez da hitoren dela zonbat urte izanen zen hori egisa. Horein simbologia asko erabiltzen da euskal zineman edo saiatzen dira, ez? Ola... Bai, loreak ez? Bai, lorea horreina eta badaude hola... Amama talako pelikulak ere bai, ez? Beste... Beste kutsu batekin. Eta Euskal Herrian, aipatu behar, bueno, euskararen alde, kulturaren alde, pertsona bat ikono bezala hartu dezakeguna edo zein aipatuko zenuten bere itzaleko lanagatik edo publikoan daukan presentziagatik bi adarretatik jo dezakezu. Pentsatu beharko nuke pixka bat. Ez da galdera erresa. Ez da galdera erresa. Bai, Euskal Herrin baduzkagu pertsona asko lan asko egin dutena, adibidez, ni dortze burura porrotx bat. Aha. Kriston ekarpena egin dutena eta askotan ez duguna baloratzen bezain beste egindako lana. Mola bote brontan porrotx bat esango nuke. Jo, nahi gara zait, maia elu jame, uste dut izan dela bertxura hitzari buruz ari ginelako lehenago, eta horne etorri zai dela, hori ez dakit zai egiten zait pertsona bakarra euskal kulturaren alde asko den duguna, pentsatzen dut alor bakoitzan ba, batzuk egon direla, eta azkenean, bueno, igual bat nabarmendu baino, nola egon den euskal sortzaile asko, eta haien artean sortu den unibertso txiki handi bat, ez? Baina, bueno, maia Lujan bere lana behiritza zai bertso mundura beste ikuspegi bat ekarri duna, beste estilo bat, kontatzeko beste forma bat, eta behiritza zai berritzaile izan zara, bat esateagatik, eh? Hola, bote bai, pronto. Galea zaila da. Eta beharrezko ikusten duzu pertsona hauen lana pixkat publiko egitea edo ematea behar duten balioa? Bai, nik uste bai ez, gainera askok dira kultura munduarekin lotutakoak eta kultura mundutik bizitzea zaila da. Orduan jende hori nik uste asko baloratzeko modukoa dela, bai. Errealitatea ezberdina bizi dituzue, euskararekiko batez ere, kontaigu zuen non jaso zenuten euskara, zuen kasuan? Nire ama hizkuntza euskara da, nire ama bizkaitarra da, eta atxe naparra, herri hortako astizkoa. Eta orduan bat txikitatik ama biekin euskara zaitu naiz, eta erderaz eskolan ikasi dut nik. Herria euskalduna da, astiz? Herriko guztiek dakite euskeraz, nez eta herri askotan pasatzen den bezala batzuk badukate ohitura hori beti erderak zaritzeko, nez eta kriston azentoa eduki edo kosta, baino bai. Eta nire bizitza orokorrean baiaran euskeraz egiten dut gehiena. Jenduta puntualki dendaren bat edo ostaturen bat edo zeo zer, bai. Zure kasuan euskaraz bizi izan zara beti danik? Ez, justu kontrakoa izan nintzen. Ni gurasoak erdalduna dauzkat, ja nahi arrebak ez, ja apuntatu gintuzten deredura eskola publikoan, eta hor euskaldun du ginen, eta nik uste gero badela momentu bat, non erabakitza duzun, zizkuntzatan bizi nahi duzu. Eta nik batez ere, nik lotuko nuke asko, bai kultur zaletasunarekin, eta bueno, irakurtzaitu nire grupia, bertxolaitzaren guztoko nuen, orduan deskubritu nuen nolabait euskararen inguruan existitzen zen mundu hori, gero ere zagutu nituen laguna zonalde euskaldunetakoak ikusi nuen posible zela bizitza eta ni ja aritzen nintzen anai arreba aizpa batzuekin euskaraz bestekin ez segunta bakoitzak ere zeitura daukan ere esan oso harremanez orain daukat batzukin hizkuntza batean eta besteekin bestean zen norberak ere egiten bai. Bat puntu batetik aurrera eta
Eta joan nintzenean unibertsitatera, nik gaztetaritza genuen, eta erabaki nuen ja 18 urterekin edo euskaraz bizi nahi nuela, eta nire bizitza hor duzkeroztik euskaraz egiten dut, eta saien nuke gaur egun Iruinan, zait, euneko egunean, baino euneko laro gehian, mintza, bai. Bai, pixukideak aurkitzerako garaian izan da oso puntu importantea, izan da nahi bizpidetako bat euskaldunak izatea, kuadrilan, bueno, saiatzen gara, honi saiatzen ez behintzat, ez da erraza, beti alako taldetan, baina bai, eta netzako izan da gehiago utu bat, ez naturalki torri zaidan zerbait, bezik eta pentsatu egin behar izan dana, koherenteki edo politikoki zertan zizkutu. Bai, nire kasuan naturala izan da, baina adimaldera arte, eh? Lekunberrin erderako joera badago ere, eta... Eskolara Lekunberrira joatzen zinetan? Bai, Lekunberrin ikasi. Debatxe bira arte Lekunberrin ikasteko aukera duzu eta gero Leitzara joan nintzen. Ados. Orduan, generazioan arabera eta laguntaldean arabera baude batzuk erdaldunak dienak eta estatzuk euskaldunak, nez eta denek dakiten euskaraz oso ongi. Orduan, autua ere egin barri izan dut, adain batetik aurrera, jak pixka bat kontzientegoa zarenean, da debatxe inguruan beti euskaraz aritzeko, ze igual, ohitura bazenuen batekin erdeaz egiteko, eta ohitura hori austea oso zaila da, baina arabakia hori hartu nuen. Eta unibertsitatean esan duzula, nik hemen ikasi dut UPNan, eta klasetik euskera zaritzen gara etengabe, hiru. Eta hiruak gara Iruñantik kanpo bizigarenak. Orduan, bertan daudenek, denek, gehienek euskera ongi ba, dominantzen dute, baina gero erabilera dagokionez laguntartean ba, sortzen diren ohitura horiek azkenan testu ingurua guztiz baldintzatzen du erdeaz egiten dira. Bai, egia esan, unibertsitatean niretzako aldaketa handia izan da, zer Leitza batetik dena euskeraz egiten da, denek dakite kriston maila eta oso politia gainera hizkera eta Iruña joan eta gelan erdea asko entzuten duzu, baina bueno. Zure kasuan pixka... Horria bai autua izan dela unibertsitatean. Esan nuena beti euskeraz aritu behar naiz eta inorekin ez dut hitz egin behar erderaz gelakoekin. Eta hori erresa da, azkenean Nafarroak Unibertsitatean zugatzen du behar bi gradu bakarri daudela euskaraz, ez? Magisteritza lehen hezkuntza eta aurre hezkuntza. Orduan, pixkat, atzerritar sentitu izan zarete momentu batzutan euskaldun bakarrak izateagatik, bueno, beren euskaraz bakarrik ikasten bueno, duzuenak izateagatik. Bardi beltzak igual pixkat izango gara, oso giro erdalduna dago. Eta gainera gehitzen baldin badiozu, zaudela, gelan zaudetela, irurogei tamar, eta hortik hiru lau daukatela ohitura etengabe euskeraz aritzeko, ba bai, egia esan nabaritzen da. Eta klasean noizbait eraman duzue hausnarketa hori edo saiatu zarete lantzen eta zure kasuan ere bai, imaginatzen dut ni bederen hemendik kanpo ikasi dudanean ere denak ez dira euskaldunak Nafarroatik kanpo, eh. UPV hiperrebalduna dela. Bai, zanik ematen dula UPNan ez baitze bakarri bi, baina nik UPV eta ustez karrera guztiak daudela euskaraz eta gure klasean sartzen ginen eta zen nuke kazetaritza batean, baina jendeak neko hirurogei edo etengabe hariko zen erderaz, eta uneko berrogei edo euskarazko karreran, esan dut. Hori klasean? Bai, hori klasean. Bai, klasean bertan, eta hori irakaslei ez, baina gainontzekoan gure artean, bai, nik uste dut, oroar euskaraz diakin da ere, errealitatea zoritxarrez oso erdalduna dela. Eta gure klasean ez, nik uste dut bat zela, herri txikitako euskaldunak, eta gero beste batzuk toki erdaldunetakoa, baina postu irmoa egin da, azkenen testu inguruak baldintzatzen zaitu pila, eta klar, ez da gauza bera euskararen arnazgune batean euskalduna izatea eta hor saiatzea edo toki erdaldun batean. Da, gure klasean behintzat bazagoen denetari, zen herri euskaldunetakoa eta euskaraz egiten zutenak, eta beste zonalde erdaldunetakoak ginenak eta erabaki genunak euskaraz, baina klaseak eta atezaintza, pentsatzen UPNan baino euskaldunagoa, azkenen hemen legeak eta ez du bat ere albidetzen eta ez du bat ere zaintzen hori, baina nik eraman nuen, bon, nik uste nuen Bilbo izan entzela, Iruña baino, dirudite gertan euskalduna bat, hain jondik inora. Nire ere pasazte idan, Gipuzkora joan nintzen ikastera, eta pentsatzen nuen, ba, ezagit, euskararen jaioterrian edo tobatuko nintzela, eta euskaldunenak bi nafar ginen, bastan barra bie, baina azkenean, errealitateak ere ez direla askotan marrazten diren bezalakoak, ez? Aurrekin praktikak egingo zenituen, imaginatzen dut, non egin dituzu zure Beteluko eskolan, Nafarroko azkeneko herria da Tolosara joaten baldin bazara Azpirozko portutik. Azken herria da bai, Araizko baiaran kokatzen da. Eta oso eskola txikia, bataz beste gelan egongo dira 10 ume. Bai, eszepzio bat egongo da 17, besteren bat igual 8, baina bataz beste 10 bat ume gelako. Eta hor denek euskeraz eta erderaz batzuk oso justu.
azkenean normala da. Den euskaraz egiten baldin baduzu, ba, testu. Orduan, zuk topatu dituzun praktikalditan bederen aurrak euskaldunak eta euskararekin atxikimendu estua zutenak. Bai, bueno, egin ditut praktikak Lekunberrin eta Betelun, eta Lekunberrin erdarako joera gehiago badago. Uhum. Bai, eta da hori, gelan arabera, eta adinan arabera eta lagun taldean arabera daude. Alde handiak urtatetik bestera, edo igual nesken kuadriatxo bat, edo mutilek duten beste kuadriatxo bat, edo beste kuadria bat, alde handiak nabai dira, bai. Egi esan da. Eta nabaritu zu joera gehiago euskera zeder derazitze egiteko... Lekunberrin euskerarekin asko betu da, eh? Zer nahi dut, momentu honetan, ja denek ikastun dute dere duakarrik dago, denek euskeraz ikastun dute, eta maila honarekin ateratzen dira. Gero, ja bestea da, bakoitzak zer baki hartzen duen, hortik ateratzen denean, ze hizkuntza erabili. Baina, maila adibidez, ba, Euskal Herrian horoko horrela igo da ezagutza, baina erabileran dago eskolan bai, baina eskolatik kanpo ja. Galdera ikurra, eh? Zer ban daiteke. Zure kasuan Euskal Herrian, ez, baina Nafarroa bedere beharki ezagutzen duzu, ez? Egoten ez eskola bat, zan bai ugeltaka. Ez da, zer esan ari da, zonalde euskaldunetan, lehitzaldean, edo hor, noski, euskaraz egiten dutela, gero zonalde berez mistoan eta nabari da, igual ezagutza handitu dela, eta gero erabilera txikiagoa da, logikoa denez gero ingurunea baldintzatuta, iruditzen zait asko aldatzen dela eskolatik eskolara, segun eta tutorea zein den, segun eta halako gauza txikiek igual ematen du ez, baina izaten baldin badute batzuk tutore bat egoten da etengabe esaten ez hitzaren euskaraz, baiz eta bultzatzen jartzen seriak. Halako gauzak asko nabaritzen dut. Iruditzen zonalde berez euskaldunak direnetan horrekin ez dagoela problema, bai ordea orar badela arazo bat euskararen kontsuma seriak, musika taldeak, halako gozak, nahiz eta egon herririk euskaldunetan galdetzen dizu eta igual bi talde ezagutzen dituzte, bi musika talde edo bi hor bai iruditzen zait or, toki ia guztietan badugula hutsunea eta asko idotzen dugula ba gaur egun youtuberrak. Ez dago euskarazkorik, ez dakit ze eta interneten da gauza horiek bai sentsazio dela denek edo zein tokitan erderazko sumitzen dela, ez da, bueno, musikan dagoa, igual interneten ez da horren besteko eskaintza. Epsia globalizazioa jaten ari gaitula bai, bezala, ez? Hori da sentsazioa. Bai, ez dutela, igual ez dugula asmatu, igual ez dakit, egite oso eskola euskaldun baten, eta Euskal Herrian euskaraz kanta, ezagutzen zuen, eta igual ez. Ez, eh? Eta ni horrekin, eta gero igual kontrakoa, igual zoaz, aurreko justu, grazia dintzen, zonalde erdi erdaldun batera, eta nengon Larraintzarren, eta Larraintzarren lehen euskaldunak zen, igual batzuk baduzkate gurasoak edo eta txamatxe euskalduna, baina jarrian asko ez dara biltzen, eta hor batek esaten zidan berak euskara behartzuela, ze dena egiten zen euskaraz. Zaten, bai, eta bai, etxean bakarrik liburuak euskaraz, gero jartzen duzu ETV hiru eta bakarrik dago euskaraz. Bakarrik ikusten aldo, hori zineman bakarrik nahi euskaraz da. Eta, gara, zen txikia, eta zen, bere gurasoak zen militantzi lan. Bera bai euskaraz bizitzen. Ba, bera bai bizitzen eguneko egun da. Gero enteratuko da niz baita zela egia guztiz, baina pentsatu nun, behitu. Ze hona, eh? Soluzio. Egoera gogorretako soluzio. Pentsatu nun, txan bakarrik hori jasotzen dut. Baina bai, iruditzen dut horar euskal kultura gutxi kontsumitzen dela. Ta hitz egin, ba, bueno, bintzat ezagutzen ditzen ari eta gero urrengo borrok izanen da erabiltena. Bueno, urrengo ez, horrengo ere bai baina. Ezkenen ateatzean nik uste erronketako bat izango dela eskolaren formaltasun horretatik ateatzea, ba, pixka bat, zaket, kolokialismo, eta pixka bat, zaket, informalagoa den esparruetara hor dago zailtasuna. Eskolan nik uste humek daukaten nik uspuntua, batez ere da, euskeraz hitz egin behar dela, eskolan dagoelako. Eta liburuak daudelako euskeraz, eta hola. Eta berriz, ateratzen direnean ikusten dute futbolariak, edo berdin zaitze youtuber, edo bideojokoak, edo marrazki bizidunak, dena erderaz. Ez daukate eskura bai aukera handirik, orduan bai. Referente erdaldunak direnez, ba, normala da ere. Nik dut nahiko normala. Zuzai, atzen zara musika ere bai eramaten klasera, euskal musika eta pixkator saltxatzen. Pixka bat saiatzen nintzen, bai, adibidez berritxarrak egin pixka bat saiatzen nintzen zirikatzen, ze berritxarraken hasierako taldekidetako bat betelu harra zen. Ai, ba. Ba, bai. Horrekin jolasten zen un pixkatxo bat, eh? Bai, pixka zirikatu, baina bai, baina esate dizutena, betelu oso euskalduna da, eta badakite erderaz, baina batzuko justu, eta euskeraz ezagutzen dituzte. Esaten dizute untza bat, berritxarrak bat, glaukoma bat, esne beltza bat,
badaukaten, eszepzio bada, oza, arnazgune bat. Ba, ba, ni arnazgunetan ere kultura gutxi, oza, esan egon kontsumitzea tal, igual hitz egin bai, baina musika taldeak ez ez, ala ere, igual batzu bai, igual badri batzu beste batzuk, nahi ze izan herri oso euskaldunetakoak entzuten zuten, ba, ezin gauza, esan egon, horrekin harritu nintzen, nik bai espero nun igual herri batzutan oso euskalduna zirenak musika ez da ize, eta gero, igual kuadriatxo batzuk edo, baina beste batzuk zeharo deskonektatuta. Igual bertsoa bai, etxean entzun da, baina gero hori da ezberdintasuna. Igual gauzatzuk etxeti bai, baina gero haiek ez luketela inoiz entzunen edo, bai, nik ordenetik. Eta gero ordea, oza, ez dut hain argi ikusten toki euskalduna eta kultur kontsumo euskalduna eta toki erdalduna eta kultur kontsumo erdalduna goa inabarmen. Eta ze gero oro har da, hola deno oso oso erdaldun dut eta eta etorkizunera begira, ba duzue ametxin bat, desioren bat, bueno, euskararekiko, kulturarekiko, zer gustatuko zitzaizuen ikusten mendik urte batzutara? Orokorki esan nahi duzu? Bai, orokorrian. Bueno, izaten alda ametx konkretu bat zuduzuna zure herrikoa edo... Euskararen inguruan, ba... Eskolan, azkenan nire esparrua eskola dena, lekun berri ezalako eskola batean, ba igual ez dena herri euskalduna, ze ez da herri euskalduna. Umeek dena euskaraz egitea, naturalki alderatzea. Adibidez jartzatik, lekun berri euskal herriko, ba herri gehienetan ja joatea zabaltzen. Ba, baztan batean edo betelu batean asko zerrexagoa izan daitekeen bezala, ba joatea ja pixka bat herri, usango dugu, mistoagoetara hizkuntzarekiko dagokionez ere, ba ohitura hori zabaltzen, bai. Zure kasuan bauzola, ametxen bat? Niri gustatuko litzaidake, bueno, Nafarroan orain gutxi arte ez aukerarik egon euskaraz ikasteko ere, Riberan, Deredua ez da publiko izan toki guztietan, niri gustatuko litzaidake zonifikazioa amaitzea, azkenean egiten duzuna delako eskubideak mailakatzea segunetan non bizizaren, eta uste dut alako legeetan aurrera egin ahala eta eskubideak bermatu ahala eta irakaskuntza publikoa helduentzako edo zein aurra puntatu alizatea euskarazko eredura. Hemendik 40 urtera egon gaitezkela guztiz errealitate ezberdin batea eta nahiko nuke askatasunez hitz egin alizatea gure ardean euskaraz orain ezin dena. Bueno, ba, ea ala den, dagoeneko denbora pasazegu, baina esan plazerra handi bat izan dela zuekin egotia eta errealitate ezberdinak konpartitzea. Eta, bueno, ametxak utziko ditugu, ea betezten diran, hortarako lanean jarraitu beharko dugu, bai irakasleak, bai bertso eskoletan eta kazetari bezala ibiltzen zaretenok. Eta besterik gabe, ba, mila esker etortzea batik eta bertze bat arte. Eskerrik asko. Agur. Agur. Saio hau, Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.